Basati Kirolak, Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Adi jokalariak, Famalibin Pamplonak bere jokoa hasi du. Denbora mugatua da, garaiz iristen direnek bakarrik izanen dute Gabonetan sofa berriaz gozatzeko aukera. Arau bakarra, urrian zehar zure sofa erostea Famalibin Pamplonan. Ekarri zure neurriak eta utzi jokoan gidatzen. Iratxe monasterioa 43, Iratzeko beilatokiaren aurrean. Nola? Zer diozu? Urriaren 12an Garaioan Nafarroako aratxearen eguna ospatuko dela? Herri kirolak, ganadu erakusketa, zuzeneko musika, aratxea dastatzeko aukera, txikientzako jolasak, eta gainera, horren gurea den Nafarroako aratxearen adierazpen geografiko babestua balioan jartzen. Han izanen gara, mila esker gonbidapenagatik. Noainen, Serreria Espartza. Zurdindegi eta ebanisterietarako hornikuntza. Altzariak, eskailerak eta upelak egiteko askotariko zura. Gaztainondoa, gereziondoa, lizarra, informazio gehiago serreriaesparza.com webunean. Gure berezitasuna aritza. Iratzargailua itzali, kafea prestatu eta euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon agerkaria. Une oro gaurkotua, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu, euskalherriairratia.eus. Mintzakiden izen emateko epea ireki da, egin euskaraz lagun artean. Asteroko maiztasunarekin 6 mintza praktika egiteko elkartuko gara. Ikasturtean zehar txango ezberdinak, kirola, joskintza, antzerkia edo poteoak egingo ditugu. Guraso bazara, espazio bereziak izango dituzu mintza praktika aurrekin batera egiteko. Haunditu zure sare euskalduna. Eman izena taupamugimendua.eusen mintza praktikako atalean. Teknologia azkarreri doala sentitzen duzu? Kliko Navarran teknologia askoza dezasun nahi dugu, zure erritmora. Sartu kliko.navarra.es webgunean edo deitu 012 telefonora eta herritarrei edo erakunde eta elkartei zuzendutako digitalizazio ikastorei buruzko aholkuak emango dizkizugu. Kliko, digitalizazio erraza eta zure neurrira. Campaña financiada por la Unión Europea. Next Generation. Plan de recuperación. Gobierno de España. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Urriaren 8an asteazkena arratsaldeko 7:30 Karrikiri elkartean Iñaki bota daue, Kanpazar 1975, Gerra Zikinaren astapena liburuaren aurkezpena Pako Aristi egilearekin. Antolatzaileak Karrikiri, Erein, Iruñeko udala eta Nafarroako gobernua. Iruñeko udalak antolatuta abian da udazkeneko antzerki aroaren 30. edizioa. Urriaren 8an asteazkena 7etan itzulera antzezana Deiabu taldearen eskutik. Sarreren salmenta laeskueladeteatro.com webgunean eta Nafarroako antzerki eskolaren lehiatilan emanaldia hasi baino ordu bete aurretik. Adinekoen aldeko akordioak antolatzen du adinekoentzako zinema zikloa. Urriaren 6an, 7an eta 8an 5etan Golen Baionan. Ez galdu, gonbidapenak urriaren 3an jaso ahal izanen dira Donibaneko lokalean eta Golen Baionaren lehiatilan proiekzioa baino pixka bat lehenago. Laguntzaileak Iruñeko udala, Nafarroako gobernua eta Golem zinemak. Donibaneko adinekoen aldeko akordioa, auzoak zaintzen zaitu. Azidozko ametsak garratzi izan daitezke kolpetik esnatzean zu oraindik bazaude men gezurrak idaztean irensten zaitu egiak lezioa ikasita akabo gure historia.
Euskal Herria irratia. Euskal Herria irratian, Metrópoli Forala. Goizeko 9:11 dira, eta gaur ez zaituztegu aurkezten, edo ez zaituztegu mintzatzen, edo ez dugu mintzatzen, edo ezkara mintzatzen irrintzidorretik, baizik eta baluartetik zuzenean. Zer dela gauza, bada gaur hemen egitekoak direlako, sarean euskaraz, izeneko jardunaldiak. Egunon, Juan Cruz Lakasta. Eta egunon, Itxaso Etxeberria. Kontua da Euskara Bideak, Nafarroako Gobernuko Euskararen Institutuak gaur eta bihar sarean euskaraz jardunaldiak eginen dituela hemen Baluarte Jauregian euskarazko kultur digitalaren inguruan, informazioaren eta komunikazioaren teknologiaren gainean, eta Nafarroako Gobernuaren eta Euskara Bidearen beraren babesarekin ona etorri gara bi orduko saio berezia egiteko, Metrópoli Foral berezia. Hori da, Metrópoli Foral berezia izanen da, saio berezia izanen da, baina ez da soilik irratsaio berezia izanen. Zer dela gauza, bada hain zuzen ere IKT-en inguruan, teknologia berrien inguruan, diharduen jardunaldi hauetara etorri garelako gure IKT proiektu batekin. Hain justu gure kamera digital adimentsu sistemarekin. Eta horri esker, entzuten ari zareten saio hau, ikusten alduzue gure webunean, euskalherriairratia.eus webunean, edota YouTubeko gure kanalean. Hau guzia beti ere Nafarroko Gobernuaren eta Euskara Bidearen, Nafarroko Euskararen Institutuaren laguntzarekin egiten ari gara. Eta zer egingo dute gaur hemen Euskara sarean jardunaldietan? Berehala azalduko digute xeeki, berehala gurekin izanen baititugu jardunaldion koordinatzaile Inigo Martínez eta Memoriako, Europako eta Euskarako kontseilari Ana Oio, eta beraiekin beste pertsona asko ere mendik pasako dira. Nolanahi ere atzo muntatu genuen gune hau, gaur ere goiz-goiz etorri gara dena prest edukitzeko, fokuak, mikroak, dena, eta aurrera diezazukegu sekulako muntaia dutela prest. Bai, 3 areto, hainbat tailer, hainbat hitzaldi, zuzeneko musika, berehala mintzatuko gara horreta, sekulakoa da, urtetik urtera hobetzen doaz, edo are handiago egiten doaz, honako jardunaldi hau ikaragarria da antolaketa lana. Izan ere, areto hori guzia daude, gaur eta bihar guzira, ez 800, ez 700, ez 600, ez 900 ikasle pasako dira hemendik. Batzuk gehienak batxilergokoak eta beste zenbait lanbide hezkuntzakoak. Eta haientzako bada eskaintza ikaragarri hori daukate, eta gune hori guziak bada ongi hornituta sistema digital ikaragarriekin, tailer, mintegi, jolas interaktibo mordoa egiteko. Zeri buruz, bada hainbat gai dauzkate, konparaziora, bideojokoak, aplikazioak, argazkigintza, zein musikagintza, digitala, errealitate virtuala, bideomapina, pribatutasuna sarean, harreman sexu afektiboak eta bestelakoak. Maitik altxatu eta hemen ondoan ditugun 3 aretoetara hurbiltzeko gogoak. Bai ba. Sartzen zaizkit guzti horiek deskubritzeko. Hoi, esan bezala hemen ondoan dituzte 3 aretoak muntatu dituzte hemen ondoan, eta entzuten ari zareten, ezakit orain zehazki orain dela rato bat pasa direla. Orain bizpairu minutura arte, nik uste dut hasieran entzun dela. Orain dela egon dira 10 minutu egon direla gaztetxoa gora eta bera, eta entzuten zen hemen sekulako zarata orain ez, baina egongo dira ere, eta hemen guregan ere hurbilduko dira. Bai ba, arrabotsa ikaragarria
interesgarria somatzen delako, ez dela ohiko egun bat institutuan, edo lanbide hezkuntza ikastetxean, bestelako kontu bat dela, ikastetxetik kanpo jarduera interesgarria, kitzikagarria eta aztoratuta somatzen genituen. Gai interesgarri asko dira, jorratuko direnak, 2 orduko saioa da, ez dugu astirik guzietan sakontzeko, baina badugu astia gure entzulei edo ikus entzulei eskaintzeko alarako begirada panoramiko bat, hainbat gai jorratuko ditugu elkarrizketa laburretan, 6-7 minutuko elkarrizketetan, eta beraz gauza asko, interesgarri asko eta solaskide interesgarri askorekin mintzatzeko moduan izanen gara. Nola nahi ere, esan dugu, musikak eukiko duela tartea gaurko saio honetan, edo gaurko jardunaldi hauetan. Konparaziora, DJ Makalak eskainiko du alako tailer bat azaltzeko zein nolako tresna digitalak dauden orain, zer nolako aplikazioak eta bestelako programak, softwarea, musika konposatu, sortu ahal izateko, baina ez da hori musikak eukiko duen tarte bakarra. Iazko saioa ikusi zutenek eta entzun zutenek, gogoan eukiko dute, iaz ibilbedi izan zirela jardunaldi hauetan, eta guretzako zuzenean jo zutela. Bada, saioa hasteko, zuentzako badaukagu sekulako oparia, gaur gurekin Jurgi Ekiza baitugu. Indikatibotxo bat sartuko dugu, eta berehala gara berarekin, eta berehala entzunen dugu, ze kanta daukan guretzako. Sarean euskaraz, saio berezia, Euskara Bidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua. Eta bagatoz, beraz, opariarekin, hain zuzen ere, Jurgi Ekizarekin, Willis Drummond taldeko abeslariarekin, egunon. Egunon. Eta mila esker gurera hurbiltzeagatik badakigu eta agendaldetik arazoak bazirela, ezta? Noiz abestu behar duzun gero barruan, noiz abestu gurekin, nola iritsi, enpin, komplikatua izan da. Bai, hori bira baten erdian, ari naizela diska berria orkesten eta kontzertu askorekin. Hori da, bigarren bakarkako diskoa, Jurgi, ez dakit oraindik esan behar nuen Willis Drummondeko abeslari eta gitarra jotzailea eta sortzailea izan zinela, edo jada, mintzatu behar dugun Jurgi Ekizaren bakarkako ibilbideaz. Bueno, batak ez du besteak entzen ez, gaur egun nahi naiz bakarka, biak zer izango den ez dakigu. Hilabete batzuk pasa dira, karrikaratu edo plazaratu zenuenetik disko berria, bigarren diskoa, zurea, bakarkakoa, denborak ematen duen perspektiba horrekin, nola ikuste duzu? Zer sentitzen duzu zure disko horretan pentsatzerakoan? Diska berak jera nahiko ona izan du, jagateko kritika edo ona du, eta orain zuzenekoetan, bari naizela ora bakarka formato berezi batean, orain ere kontzertutan jendeak ber distribuitzen du diska beste manera batez. Hemen inguruan, kontzerturik, hola hortzemua gertu xamarrean? Hementxe, urriaren 16an, Laban, bertan Iruñan. Hori entzun nahi genuen. Beste gauza bat aipatu nahi genuen, eta da, hor nunbait irakurri dugula,
Euskara duzula ama hizkuntza, baina nerabe zinelarik jada erabat antzia zenuela, eta gero berrikasi behar izan zenuela, gure entzulen artean Euskara ikasle asko eta asko dago, eta kaso historio hori oso interesekoa izanen zaie? Bai, ni Baionan lan ditu nintzen, eta nire ingurumen guzia frantsesez zen, ez, bai kalean, bai eskolan, bai aktibitatetan eta pixkanaka Euskara galdunen eguneko egunean. Eta gero egia esateko, musikak nau pixkat Euskalun sentitzera eraman behiro, lehenik Mikel Laboa, eta gero Neu Horriak bezalako taldeak, eta gero Esan Ozenkiko talde guzi hauek, eta euskarazko musika entzunez, hor hasi naiz identifikatzen Euskalun bezala, eta hor dut erabaki Euskara berriz ikastea aekaren bidez. Zoragarri, zer prestatu diezu? Gero aurrez aurre izanen dituzun ikasle horiei, zer joko duzu gaur, han? Bueno, oraintxe bakarka eramaten ari naizen kontzertuaren zatitxo bat, ez? Dira 21 minuta, beraz izango dira Lozpa Boskanta giroaren arabera. Eta guretzako, zer prestatu duzu? Hor joko dut diska irekitzen duen kanta, noizbenka izenekoa, banan joio akustiko batean, gero haientzat aldiz loop estaziona erabiliko dut, ebiskat aberatsagoa izango da haien bertsionea edo, hemen izango da utxutxan akustikoan. Bai, gero pixkat, teknologia berriekin aritzen garela erakusteko, ezta? Bueno, hori bai, ere badu ikustekorik segurazki, baina bai, interesgarri izaten da iguala jentzat ere, eta behar musikara eta horren bidez euskarazko musikara gubiltzen alba dira, hobe. Zoragarri Jurgi, mila esker gure hurbiltzeagatik eta batez ere mila esker zuzenean jotzeagatik gure ikusel entzuleentzako. Nahi duzunean, aurrera. Baten artetik ala, logaltze baten korapiloan, itzaruntura ahoskatzean. Adats anonimo baten parian, dardara sentiarazten aldidan, aluzinazio eskorrian. Nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Zauria azkenean etxi da, baina norbaina geratzen da, urrezko erdio bilakada dila orain. Porroskatuan nintzen bai baina, artisaulan baten erritmoan, uste dut konpondu naizela. Kintzuki, nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Ta nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik hemen zira, nozbenka oraindik maite zai.
Saio bat azteko bat ere modu txarra, plazerutxa Jurgi estimatua dago, eta gero tarteri daukagun pixkat lasaitasun ez hitz egiteko, dena rapala dañon baita gaur goizean, estimatua. Eskerrik asko. Indikatibo bat, eta berehala gatoz Ana Oio kontseilariarekin. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara bidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua. Zuzenean ari gatzaizkizue, baluarte jauregitik, sarean Euskaraz jardunaldietatik, Nafarroa gobernuaren laguntzaz eta Euskara bidearen babesarekin egiten ari garen irratsaio eta telebista saio berri honetan. Izan ere, saioa entzun dezakezue, beti bezala irratian edo online, baina horretaz gain saioa ikusterik duzue gure webunean, euskalherriairratia.eusun webunean, zein YouTubeko gure kanalean. Eta asteko musikari ezin hobea auki dugu, Jurge Ekiza, eta saioari segida emateko badaukagu Txitxerone Goimailako bat, Nafarroako gobernuko lehendakari orde bat, ezta? Ana Oio? Egunon. Egunon. Bueno, lehendakari orde eta esan beharko dugu, memoria, Euskara eta Europa kontseilari ere bazarela eta hortik gaurko elkarrizketa. Izen luzea da, ez? Nire departamentukoa, baina, bueno, egia da, hiru arlo estrategikoa dira. Tokatu zaigu, mezuren bat bidaltzea, mezu elektronikoren bat, eta oso elbide luzeak. Bai, ez da erreza, ez. Ez da erraza. Bon, 900 ikasle, 3 areto, hainbat eta hainbat, tailer, hainbat eta hainbat gai interesgarri eta 8. aldia alako montaje erraldoi bat egiten duzuela. Zergatik, arnaz luzeko apustu hori? Bueno, hau da gobernuko apustua Euskara bideen bidez, azkenean, hemen lotzen ditu 3 arlo estrategikoa, ez? Gaztea, Euskara eta teknologia berria edo teknologia, ez? Azkenean gaztea ja natibo digitalak dira, ez? Eta ni 4. puntua jarriko dut, ere ongi pasatzea, ez? Azkenean Euskara eta aisialdia eta ongi pasatzea lotu behar dugu ere, ez? Azkenean Euskara ez da museoko balorea, baizik, biziko hizkuntza eta biziko tresna, ez? Izan behar dela, eta nik uste dut alako jardunaldiak lotzen ditugu, hori, Euskara, gaztea eta ongi pasatzea eta teknologia ere. Esku egutegi bat edo esku programa bat banatu duzu eta horretan nabarmentzen da sarreran, hain zuzen ere hori, helburua dela ongi pasatzea, eta gero gauzak ikastea eta baina bereziki ongi pasatzea, ze garrantzitsua Euskara lotzea ongi pasatzearekin, eta gero erakustea Euskaraz ez badakizu, hainbat gauza galtzen dituzula sare sozialetan eta ez da, badirela hainbat gauza Euskaraz soilik jasotzen aldituzula, badira asko ingelez eta gaztelaniaz, baina hainbat gauza eder soilik Euskaraz. Bai, nik uste dut hori Euskara baikorre sentimendua edo emozioarekin, ez, lotu behar dugu, ez, eta Euskara ez da bakarrik ikastetxean ikasten duten hizkuntza bat, edo Euskara ez da bakarrik gure ondare historikoa, baizik eta gure gaurkotasun balorea da, ez? Eta nik uste dut hori Euskara eta teknologia berrietan lotu behar dugu, ez, mundu hori, ez? Eta gero ere, beste, hemen erakusten dugun beste gauza da, oso interesgarri dutzen zaigu ikursaraztea badagola Euskaraz sortzaileak, ez? Euskararen sortzea produktuak, ez? Teknologia berrietan, ez? Eta gainera hor mundu aberazgarria badira, ez? Eta
hori ere erakutsi behar dugu, ez? Gaztei, posiblea dela, zu esan duzun bezala, ez bakarrik ingeles ez edo gaztelaniaz sortzen produktua, baizik eta euskaraz ere, ez? Eta euskaraz kalitatezko produktua badira. Gero mintzatuko gara, konparaziora gaztei gustatuko zaien zerbait, game erauntziko kideekin eta bideojokoetan eta aritzen dira, eta euskaraz eta euskaratzen dituzte, eta bare, edo Protomaker, horiek ematen dizkiete hainbat aukera gozatzeko, baina gero horretaz mintzatuko gara gero. Gaurkotasuna aipatu duzu, Ana, eta gurea gaurkoa saio berezia da, baina gaurkotasunari ere erreparatu beharko diogu. Eta politikari dagokionez eta Nafarroari dagokionez, une honetan pilpilean aurrekontuen negoziazioa, zer moduzoa? Bueno, pues hor gaude ez, azken finean, horrengo urtean da egun oso importantea, da legealdiko azken urte osokoa, ez? Azkenean 27an hauteskundea egonen dira eta, bueno, pentsatzen dugula hurrengo urtean, jarri behar dugu atope, ez? Hori. Eta hor, negoziazioa, negoziatzen ari gara, ez? Bakoitza nahi dugu gure erronka edo gure lehentasunaz agertzea eta hor gaude, ez? Baina, bueno, nik uste dut lortuko dugula akordioa, azkenean, bueno, ez gara bizitzen momentu honenean, ez? Hori, hor ultraeskundarren mesoarekin, politika, bueno, ezakit ez, bortitzeko politikan, eta nik uste dut hemen ez gara bizitzen irla batean, baina lortu behar dugu akordioa eta konsensua. Jakin badakit, gastu sabaia negoziatzen ari zaretela, departamentuz departamentu, eta jakin badakit zirriborro bat badagoela, ez dizu galdetuko zenbatekoa den zuen gastu sabaia zuen departamentuan, baina proposamenarekin kontent, gauzak nola doaz? Bueno, inoiz ez gara konten, ez? Azkenean beti behar dugu edo nahi dugu, ez? Diru gehiago, baina egia da, bueno, gure lehentasunak, adibidez euskararen arlotan, bueno, pues lehentasunak, bueno, saiatuko gara lortzea, ez? Adibidez, bueno, hor badugula alde batetik euskararen administrazioetan, baina gero ere gizartearen bultzatzea eta zabaltzea euskararen politikak, bueno, lortu. Nik uste dut bai, nahikoa izanen da, edo, bueno, espero dugu, gure lehentasunean ere, bueno, sakontzea, ez? Azkenean, esan dudan bezala, hurrengo urtean da azken urtean, ez? Halako lehentasuna bultzatzeko. Bada, Ana Oio, kontseilaria, mila esker Euskal Herria Irratia, Baluarte Jauregian montatu duen gune honetara hurbiltzeagatik. Bueno, eta gun ona, eta ongi pasatzea, eta emankorra izan da irrati. Hori da. Vale, eskerrik asko. Estimatua. Venga. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara Bidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.
euskalherriairratia.eus. Iruñerriko Euskaldunon orainkaria, etengabe, gaurkotua, albisteak, iritziak, agenda, testuak, podcastak, bideoak, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu, euskalherriairratia.eus. Biatz, rokodromoa, maila guztietako erronkekin ornituriko bulder instalazio zabalak, kirol eskaladan aritzeko lekua, zailtasun ezberdineko bide eta makurdura aldakorrekin. Adin eta maila guztietako ikastaroak, astapenekoak, 6 urtetik gorako aurrentzakoak eta helduentzako entrenamenduak taldeka. Informazio guztia, biatz.com webunean eta sare sozialetan. Biatz rokodromoa, Landabengo industrialdean gaude. Etxearen zaharberritzea larrarekin noski. Kozinas larran berriztatze lan orokorretan adituak gara eta zaharberritze osoaren kudeaketa egiten dugu. Sukaldea, komuna, egurrezko lurrak, leihoak, ateak, armairuak, neurrira egindako proiektuak norberaren beharretara egokituak. Badakizu kozinas larrarekin zure ametxetako etxea. Ezagutu Donibaneko adinekoen aldeko akordioa, zahartze aktibo eta osasungarria sustatzen duen proiektua. Auzoko gizarte zerbitzuak eta erakundeak biltzen dituen elkartea gara, adinekoei laguntzeko dagoena, zahartze dinamikoa eta osasuntsua eta bizi kalitate hobea sustatzen duena. Informa zaitez egiten ditugun ekintza guztiez, San Alberto Magno kalearen 8an dugun egoitzan, edo 848-82-01-16 telefonoan. Donibaneko adinekoen aldeko akordioa. Ezkaba asesoritza, elkartei, autonomoi eta pertsona fisikoei zuzendutako zerga eta kontabilitatea aholkularitza. Ezkaba asesoritzan gure bezeroen aurrezki eta onura mailako hobetzea dugu helburu. Urte askotako esperientziarekin, beti bezeroaren gandik gertu, aholkularitzarik onena emateko. Burlatan, Ezkaba asesoritza, asesoriezkaba.com. Ezinezkoa zaigu Lacturaleren atzean dagoen guztia iragarki honetan kontatzea. Esnea dituek ordea, gu aukeratzen gaituzte. Osasunarekin ez delako jolasten. Esnearen zaporearen gatik. Bere kalitateagatik. Oso krematsua delako. Bertakoa delako. Eta planeta zaintzen dugulako. Lacturale, Nafarroako dietisten eta nutrizionisten elkargo ofizialak gomendatutako marka. Egakadoa, bildu zen gaienera baina nabaredo. Aizera erortzerakoan, bortitzagoa da begiak itxe ditu. Saiatu zen, etzuen lortu, ta oraino ez da ohartu. Barnerak adio zoruak maite zaitu. Zoruak maite zaitu. Baluartetik zuzenean ari gataizkizue saioan euskaraz, euskal kultura digitalari buruzko jardunaldiez zuek eta gu gozatzeko xedearekin. Lehen ere aipatu dugu irratiz ez ezik zuzeneko bideoz ere ari gatzaizkizue euskalherriairratia.eus webgunean zein YouTubeko gure kontuan. Benetan bizipoza ematen du hemen muntatua dutena ikustea, ikasleak tailer batetik bestera nola gozatzen ari diren ikustera. Arestian ere esan dugu zoritxarrez ez, 8. aldia dela jardunaldi hauek egiten dituztena. Baina duela 9 urte, nori otu zitzaion alako proiektu zoragarri eta erosamar bat martxan jartzea, ze orain digitala, gure egunerokoan askoz ere sartua dago, baino urte gutxitan bada ere errealitatea asko aldatu da. Eta honi erantzuna emateko sarean euskaraz jardunaldietako koordinatzailea Inigo Martinez hemen gurekin dugu, eta nola sortu zen jardunaldi hauen ideia, Inigo? Egunon, gauza gehienak sortzen diren bezala, gauza bat handik ikusten duzu, beste toki batetik beste zerbait, azten zara gauzak lotzen, eta guretzat pizgarri izan zen Ipar Irlandan, derrin antolatu zen hainbat urtez Digital Culture izeneko hori jaialdi formatua zeukan, publiko zabalari irekia, eta gerturatu eta guzti egin nuen urte batez, irrika sortu zidalako.
Eta gero, bueno, guk 2012an Donostian kursalen antolatu genuen Xare izenarekin, 2 egunez, ostiral eta larunbat batez, eta bueno, oso bizipen interesgarria izan zen, eta bueno, ikusi genuen zegoela behar bat eta interes bat, eta gero, bueno, utzi behar izan genuen pizka bat hor barbetxon, eta 2017an Euskara Bidearen eskutik berreskuratu genuen, orduan jaialdia zen, baina pasa genuen jardunaldi formatura, eta erabaki genuen hori, hemen baluarten egitea, baina nerabe ikaslei zuzenduta. Eta genuen pizkat, gure kontzeptu hori egokitu, eta hala sortu zen, arrakasta handia izan zen, naiz eta egun horretan egundoko elurtea bota zuen, sekula ez dut ahaztuko abenduaren lehena zen, eta aspaldi Iruñan bota duen elurterik handiena izan zen, eta horrek kalapita handiak sortu zizkigun, zenbait izlari eta irakasle gelditu zirelako errepidean blokeatuta, Leitzako ikasleak autobian etorri ezinik eta bar. Baina eta guztiz ere oso ongi atera zen, valorazioa oso positiboa izan zen, eta 8 urte beranduago, hemen gaude 9. edizioa antolatzen, pozaren pozez. Esan dugu lehen 900 ikasle inguru hurbilduko direla gaur eta bihar artean, 2 egunetako jardunaldiak dira, ikastetxe ezberdinetatik etortzen dira, ez da, adina ezberdinetakoak ere? Bai, hala da, programa honek nire ustez arrakasta handia dauka, besteak beste hori lortu delako erabateko irismena Iruñe herriko D ereduko ikastetxeen artean. Ikastetxe guztiek parte hartu dute, aurten nobedadea da lanbide heziketakoek ere parte hartuko dutela, eta urtero baten batek kale egiten du, baina daramazkigu ja hainbat urte 2 egunak betetzen, eta guretzat oso pozgarria da biztan dena. Eta lehen komentatu dugu hasieran, 8 urte izan da ez direla urte asko, baina realitate asko aldatu da mundu digitalean, eta oso azkar aldatzen doa ere, honek eskatzen dizue urtero, proposamenak, ekintzak, jarduerak, eguneratzea, aldatzea, eta honek ere, bizitasun honek esan nahi du, antzematen du beharrezkoa dela ere urtero lantzea eta egitea. Bai, guk egiten duguna da batetik, daukagun formatuak oso ongi funtzionatzen duela iruditzen zaigu, eta hortaz hori orokorrean mantentzen dugu. Aldatuz joan da urte hauetan, baina, usaiatu gara borobiltzen. Urteron badira berrikuntzak, baina bizkarrezurra beti mantentzen dugu. Eta gero berrikuntzak badatoz, batetik, beti sartzen ditugulako gauza berriak, duela 2 urte kontzertua, breakout jokoa, iaz, edo, aspaldi ere ordezkatu, joan ginen ere aretoak ordezkatzen, info aretoa zenak, lekukoa pasazion jolas aretoari, eta gero breakout jokoa sartu genuen iaz ere bai, baina gero horretaz aparte, mantentzen diren edukiak ere berritzen goaz, alegia. Harremanak 3.0 hitzaldia egun ez da duela 2 urtekoa eta duela 2 urte etzen ere duela 5 urtekoa. Orduan, eta lantegietan berdin. Orduan, batzutan igual bai eman dezakela, lantegiak berdinak dira, bai eta ez. Osea, berdinak dira, baina berrituta. Orduan hori, aipatu bezala, bizkarrezurra mantentzen dugu, goaz gauza berriak sartzen, baina gelditzen den edukia ere berritzen dugu. Lanpetuak zaudete gaur goizean, beti martxa hartze hori lehenengo momentu horiek eskatzen dute ardura eta lan handia, beraz, utziko dizugu segituan, soilik kontatzeko nola hasi da, nolakoak izan dira lehenengo momentutxo hauek gazteak iritsi direnean, eta pixkat martxa hartze hori. Zorionez oso ongi, oso txintxoak izan dira, baina ez dut hau ozen esanen bazpada. Bai, egia da, badirela ja urte batzu eta badirela ere jardunaldi batzuk, eta, lantaldeak menperatzen du formatua, eta, bago eskarmentua handia, orduan, eta gehien bat hori formatua borobildua dagoela, detaile txikiak eta bar, eta guzti horrek laguntzen du, esaterako
ikasleak 3 taldetan antolatzen ditugu, goizean zehar talde bakoitzak bere ibilbidea egiten du, denak pasatzen dira toki guztietatik, baina ez denak batera, ikasle asko direlako, eta ikasle talde bakoitzak izate baterako badu bere arduraduna, ez? Bada pertsona bat, goiza ematen duena ikasle talde eta beraien irakaslekin ere bai, eta edozein arazo, edozein gauza, bidean lagun, ez? Eta, holako detailek asko laguntzen dute gero gauzak ongi eta samur atera daitezen. Seguro horrela joango direla, esperientziak ematen du hortan laguntzen du, beraz animo, jardunaldi hauetan seguro ongi joango direla, eta goizean zehar hemendik ibiliko gara. Eskerrik asko inigo gurekin egoteagatik. Eskerrik asko etortzeagatik irratsaioa egitera, guretzat luzua handia da, eta mi esker ere aizue egun hona pasazuek ere bai. Berdin, aio. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara bidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua. Inigo Martinez hemen izaten ari diren jarduera ugari ez mintzatu zaigu, baita horietaz arduratuko diren pertsona eta adituetaz ere, eta hain justu horietako batekin mintzatuko gara jarraian hementxe, gurekin Giza Elkarteko Maider Likona, egunon? Egunon, kaixo. Kaixo, zer moduz hasten ari dira jardunaldia? Oso, ondo, beti bezala. Izugarri gustatzen zaizki jardunaldi hauek egia esan da, eta hori gaztetxo guztiak ikusten dituzunean, asko gustatzen zaizki, así que oso ondo, eta gainean ni oraindik ez dudan ez lan egin, oso ondo baita, oraintzen joa itzaldia matea, beraz, oso ondo. Zeinen ongi, ze gustora bizitasun hau transmititzea, gaur goizeko ordu hauetan. Lehenik eta behin, pixka testu ingurua jartzeko, esan dugu Giza Elkartetik zatozela, zer da Giza Elkartea? Software librea sustatzeko elkarte sortu genuen orain dela 20 urte bai, eta, gure helburua da, jendearen ikuspegi kritikoa teknologiari buruz, eta gomendeak eta bizitzea software librearekin eta zure bizitza espioitzaz jositaz egoteare posiblea da, eta lagunak eukitzea eta harremantzea jendearekin ere posiblea da, eta pizkat hori erakutsi nahi dugu, eta hori da gure helburua. Hitz egin diguzu software libreen inguruan, hau nola landuko duzue gazteekin zehazki? Itzaldi honetan software librea ez dugu hainbeste lantzen, ez da tailer bat baizik eta hitz egiten dugu arrasto digitalei buruz, bai? Hitz egiten dugu, hori zer nola asko arrasto uzten diren, eta gero nola erabiltzen diren, adibidez, nola jarraitzen da jendeari mugikorraren bidez, edo mugikortasun azterketak mugikorren kokapenaren arabera, eta holako gauzak, oso superinteresgarrak eta superpolitak. Eta zein da uzten dugun arrasto hori jendea igual ez dakiena edo ezagutzen ni askotan jartzen ditut gauzak, bai, eta erakusten dut adibidez mugikorra, wifi oso praktikoa dela etxean mugikorra topatzeko, bai, Karo, gazteek ez dute mugikorra galtzen, baina nire adineko jendea mugikorraz paso egiten duguna, bai galtzen dugu. Eta orduan, zer gertatzen da, erotzen zaizu sofastxean, eta ez duzu topatzen. Baina wifi-a joaten zaten dute, rutean dago, wifi-a badago, etxean dago. Ez dut kotxean astu. Izaten da nire bigarren historia atxera jun, eta mugikorra kotxean, mierda, dora intxuri behar naiz kotxeraino, esan entruan bizi naiz, ez daukat aparkalekurik, itxultza kotxeraino, 5 minutu jun, mugikorra bilatu, eta itxuli. Baina etxean badago, routerrean, wifi-an badago, etxean dago, ez dago kotxean, ondo. Ez dago zalantzarik. Bai, eta, wifi gutxi heltzen bazaio komunean astu dut. Baina, wifi asko heltzen bazaio dago sofa ondoan, ze dago routerraren ondoan. Orduan, benetan, wifi-a gauzak kokatzeko, eta topatzeko batez ere balio dut, holako adibideak jartzen ditut. Eta adibidez baita, adibidez, urko maitiare semetxoa etxean zaude, bai, amatxo, gezur galantaz, ez da zure mugikorra dago wifi-an. Ez esan gezurrik maitia. Eta zer eragin dauka uzten dugun arrasto hori? Askotan konstiente ez garen arrasto horrek zer eragina dauka? Hau ja
eta ja parre gutxiago egiteko gauza da, bai, adibidez Cambridge Analyticako kasua publikatu egin zenean, bai, ikusi izan pertsona bakoitzeko 5.000 arrasto baino gehiagoko gauza daukaguna. Zu pertsona bati buruz 5.000 gauza esan albaldin badituzu, pertsonari baino beto ezagutzen duzu. Ez daukat zertan mikrofonotik entzun zer esaten ari den, primera ondakidalako zein da nahi duen jertzeia, zein da nahi duen egin nahi duen bidaia, eta hortaz, nire ustez, garrantzitsuagoa da, nik nahi badut zerbait pentsaraztea, badekin non nik tiratu, nik pertsona hori nik nahi dudana esateko. Bai, eta orduan hori da arrasto digitalen beste alde esaten da zen. Nik ez daukate zer izkutatzen gara, ez berdin zait, norbait jakita ze horutan gozaltzen dudan. Ja, baina gero ikusten duzunean bapatean, gosaria aldatu duzu eta bapatean horri buruzko propagandak edo gauzak heltzen zaizkizunean, edo bapatean medikuntzara joaten zara eta esaten dizute, ja badaukatela zuri buruzko informazio guztia, Googleetik atera dute, orduan ja gauzak beste modu batean aldatzen dira, bai. Orduan, ni beti saiatzen ez hitzaldia divertigarria eta mesedez, goizeko 9 dira segurtasun informatikari buruzko hitzaldi bat izan daiteke un peñazo izugarri, orduan saiatzen naiz gauza parregarriak eta divertigarriak kontatzen, baina bestalde batetik benetan gaur egun baliatzen ari garen violentzia izugarria, adibidez, sare sozialetan asko dago, hortan oinarrituta arrasto digitalen bidez, ni jendearen pentsak moldea aldatu dezaket, eta orduan informazio hori nahi dut pertsonetan eragiteko, edo saltzeko, edo dime artifizialak elikatzeko, edo zuzenean politikari bat edo bestea hautatua izateko. Eta egoera horretan, sareetan dagoen violentzia eta esaten duzun arrasto horren eragin horren barne, zein da etorkizuna? Norantzagoaz? Bueno, etorkizuna argi dago, software librean dago, eta zalantza, taraina parre gutxiago eginda, badaude, pribatutasuna mantentzen duten sare sozialak, eta euskaldunak, gainera, ingelesez eta frantsesez eta beste hizkuntzaten ere bai, bale? Adibidez, ez den da Fedibertso. Eta Euskal Herrian badago mugimendu bat dela, Mastodon dela, Twitter bezala, baina haterri gabe, algoritmori gabe, noizbait bukatzen da scrolla. Noizbait heldu naiz bukaerara. Bai, hori, inoiz heldu da, Instagrameko bukaerara, inoiz den heldu. Bani, Mastodoneko bukaerara heldu naiz, da batan bukatu zait. Badago baita Pixelfez Instagramen inguruan, bari, argazki politak eta badaude PeerTube, YouTuberen ordezkoa, bideoak eta ikusteko, badaude aukerak. Eta gero eta gehiago erabiltzen badira, gero eta aukera gehiago izango ditugu aukerak daude eta benetan ni jendeari komentatzen diot aukera bat ematea. Gero batzuk esaten diat aspergarria dela, porque claro, oita basaude a la drogadura, ahora algoritmo gogorrak eta publizidadea eta beti mezuak eta hor kriston kaina sartzen baldin badizute, claro, gero goten zara toki batera lasaia eta eruten zaizu lasaiegi. Baina benetan ni, Mastodon, Instagram, Pixelfed, PeerTube, gainera euskaraz izan da batzuk. Kanal euskaldunak eukita egon behar zera hor, jaten ez dakizen bat mierda hor Twitterren, ez da beharrezkoa. Aukera egotea, modu hontan sareetan eta mundu digitalean egotea oso garrantzitsua da eta gazteei hurbiltzea eta gainera modu interesgarri eta hurbil batean altxorra, beraz, mil esker, Maider, ez ditugu denbora gehiago kenduko gazteekin hau lantzeko oso garrantzitsua dela, beraz, animo orain egingo dituzuen jardunaldietan eta eskerrik asko gurekin. Agur, arte, agur. Sarean euskaraz, saio berezia, Euskara Bidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua. Bilabesan sartu, eserlekua lortu, sakelako atera, eta euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon agerkaria, une oro gaurkotua, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu, euskalherriairratia.eus. Planikop, zure konfiantzazko kopistegia. 50 urte baino gehiagoko esperientzia, hurbileko arreta arduratsuak. Askotariko lanak egiten ditugu diseinu grafikoak, plastifikazioak, kuadernatzeak, merchandising materiala, lumakartoiak, pegatinak, kolaxak, planoak. Zerbaitekin zalantzarik baduzu, aholkularitza profesionala zure eskura. Planikop kopistegia, Donibane auzoko San Alberto Magno kalearen 6an.
Carmen kaleko herriko taberna, aste guztia irekia eskaintza paregabearekin. Eguerdietan eguneko menua edo asteburuko menu berezia. Gauetan karta zabala, entxaladak, bokatak, hamburguesak eta razioak. Ostegunetan gure talo mitikoak. Gainera ardo karta berezia. Carmen kaleko herriko taberna, Iruña. Nafarroako bertsolari txapelketa 2025, larun batean urriak 11, 5:00 lehenengo faseko bigarren saioa Mutiloan. Informazio guztia bertsozale.eus atarian eta sarrerak bertsosarrerak.eusen. Antolatzailea Nafarroako bertsozale elkartea, babeslea Euskara Bidea, Euskal Herria Irratiaren laguntzarekin. Embutidos Arrieta. Basurde eta oreinaren txorizoa, txistorra, erreienoa, odolkia, artisauak gara. Embutidos Arrieta, bilatu zure denda edo supermerkatuan. Embutidos Arrieta, Zubiri. Urriaren 9 osteguna, arratsaldeko 7:00 Karrikiri elkartean, Askatasuna izea, Txiki eta Otaegi frankismoaren azken fusilatuak liburuaren aurkezpena, Javier Buzes egilearekin eta Fernando Mendiola aurkezlearekin. Antolatzaileak Karrikiri, Txalaparta, Iruñeko udala eta Nafarroako gobernua. Zertan ari zara? Nire autoa altxatu nahian ari naiz, baina astuna da gero. Hori maileguagatik da, horrekin ezin izango duzu. Mailegu harinagoan nahi baduzu autoberria erosteko edo autoa aldatzeko, eskatu informazioa Rural Kutxaren maileguei buruz eta... Alejap! Rural Kutxaren auto mailegua, beti hurbil. Bilabesan sartu. Jada ez daukat gogoan nola, hasi zen guzti hau nola, entzuten diren orain tiro hutsak mendietan itxasaldeko ekaitza desegindako ametsa. Zer geratzen da orain, zer geratzen da. Jada ez daukat gogoan nola, hasi zen guzti hau nola, entzuten diren orain tiro hutsak mendietan itxasaldeko ekaitza desegindako ametsa. Zer geratzen da orain, Hementxe segitzen dugu, baluarteko jauregian, sarean euskaraz jardunaldietan, zenbat ikasten ari garen eta ze ongi pasatzen ari garen, Itxaso? Pilo bat ikasten ari gara eta hori elkarrizketa gutxi batzuk egin ditugu, baina Jurgi Ekizaren ahotsa entzun dugu goizarekin hasteko, oso polita izan dela hemen akustiko batean, eta gero oso interesgarri da goizean zuk aipatutako informazio horrekin zeren inguruan hitz egingo duten gogoak pizten zaizkizu gora igotzeko eta jardunaldietan parte hartzeko eta kontatu diguten gutxi horrekin are gehiago. Bai, beste ordu bat daukagu gozatzeko, kontu gehiagorekin, konparaziora eta besteak beste kodesintaxeko lagunak etorreko zaizkigun bisitan. Nortzu diren kodesintaxekoak, bada batetik aitzindari izan ziren, IKT mundu honetan Euskal Herrian eta euskaraz lan egiten, hainbat zerbitzu eskaintze dituzte gaur egun, eta horietako bat da egunean behin jokoa. Zuzeneko egunean behin bat eginen dute hor, gutxi gora bera ETB-en finalarekin egiten dutena, denboraldi amaieran, gehienok jakinen duzu ezertaz ari garen, baina ez dakizuen hoi, gero azalduko dizuegu. Zera protagonista gehiago ekiko ditugu, konparaziora, Gaztetxo 3 izanen ditugu gurekin, jardunaldietan parte hartu eta gero kontatzeko zer nolako bizipena izan den, eta zer keman dien atentzioa, nola mugitzen diren sare sozialetan, eta beste kontu batzu, bada konparaziora, protomakersak izanen ditugu gurekin, Xavier Leonardoren eskutik, eta hauek aritzen dira robotgintzan eta 3D impresorekin, eta goza mordoa egiten dute oso interesgarria. Horiek eta gehiago izanen ditugu, baina bigarren orduan izanen da. Bai, gozatzeko aukera izango dugu. Hori da, eta bitartean, utziko zaituztegu Euskadi Irratiaren konpainian.
Goizeko 10 dira. Hamasek urriaren 7ko erasoetatik 2 urtera Europar erakunde eta gobernuen adierazpenak bata bestearen atzetik ari gara jasotzen goiz hontan, duela 2 urte Israeli erabateko babesa eskaintzeko mezuak izan ziren akordea, orain Israeli erasoaldia eteteko dei bihurtu dira Igotzalkorta. Europar Kontseiluak eta Europar Batzordeak elkarrekin kaleratu duten agirian baitu guztien askapena eskatu dute eta erabateko suetena. Israelgo herriak 2023ko urriaren 7an jasan zuen sufrimendua ez dutela azten diote Ursula von der Leyen eta Antonio Costak sinatutako gutunean, eta bi agintariek Israeli sueten eskatzen diote, sufrimenduak gehiegi luzatu delako alde guztietan agirian diotenez. Italia izan da azken asteetan Palestinar herriaren aldeko protesten erdigune Europan. Giorgia Meloni, Italiako lehen ministroak erakunde adierazpenean azpimarratu du Hamasen erasoak krimen izugarria izan zela, baina hitzez hitz dio Israelen erantzunak neurriaren muga guztiak gainditu dituela. Espainiako gobernuak ere argitaratu berri du barra. Hamasek hildako Espainiar nazionalitateko 2 herritarrak gogoratu ditu, Iban Ilarramendi, kibutz batean bizi zen euskal herritarra tartean, eta aldi berean 2 urte hauetako sufrimendu deskriba ezinarekin amaitu, eta giza laguntza Gazan sartzeko eskatu du Sánchezen gobernuak, gaur ez du horretan genozidio hitza erabili. Bien bitartean azken 24 orduetan 12 bat gazatar hilditu Israelek, gaur goizaldean erasoetan ez da hildakorik izan, baina area jausi baten ondorioz 4 pertsona hildira Gazan, tartean 2 ume. Ekialde hurbilera begira izango gara beraz gaur ezinbestean, baina baita Frantziara ere. Bilera erronda abiatu du Sebastian Lecornu lehen ministroak dimititu, eta ondoren Macron presidenteak eskatuta 48 orduko epea onartuta ari da babesa lortzeko azken aleginean. Macron bere zepoan harrapatuta ikusten du Vicente Briñon katzetariak, eta argi esan digu faktorian, inork ez duela uste Lecornuk ezer lortuko duenik, batera ezinak diren jarrera eta asmoak dituztelako alderdiek. Pentsatzekoa da, berak osatutako zepo baten priso dagoela Macron, asablanda desegindu, hauteskundeak galdu ditu, argi eta garbi, baina ez ditu emaitz horiek onartu nahi, eta gero orokorkiago frantseska politikak ez du lortzen gehiengoaren sistematik ateratzen da, Europako beste herri guztietan proporzionala erabiltzen da, Frantzia eta Erresume Batuan ezik, hor lehenak naiz eta botzen euneko 30 edo euneko 25 bakarrik lortu, dena irabazten du, eta horregatik ez dakite gaur egun nola egin minoriekin negoziatzeko, ikusiz parlamentua argiki 3 erenetan zatikatua dela, eskuin mutura, zentroa eta ezkerra. Espainiako diputatuen kongresuak gaur eztabaidatuko du EH Bilduk pisu turistikoen inguruan egindako lege proposamen bat aintzat hartu edo ez. EH Bilduk proposatzen du lizentziarik ez duten pisu turistikoak iragartzen dituzten plataformak webguneak zigortzea, isunak eta lege ondorioak ere aurre ikusiz arduranentzat. Koalizio abertzaleak dio udalentzat oso zaila dela jarraipen zehatza egitea, beraz lizentzia gabeko pisu turistikoa iragartzen uzten dieten plataformengan jarri behar dela presioa. Alderdi sozialistak aurreratu du lege proposamen hau aintzat hartzearen alde egingo duela, baina bazkide guztien babesa beharko du tramitazioari ekiteko. Errepidetan badago goraberaren bat? Arazorik ez, segurtasun sailaren arabera, eta gainontzean leiotik begiratu ez gero argia gaur ere, goizeko freskura gainera epelduko ditu gaur eguzkiak, giro eguzkitxo espero dugu, eta hegoaldeko haizea lagun, temperaturek gora egingo dute 24 eta 28 gradura artean ere bai, maksimoak. Epela dator beraz eguna. Eskerrik asko Igoz, gero arte, Maider segurola egunon. Kaixo Iñaki, egunon. Epelaz gain aste arte interesgarria ere bai, ez da? Bueno, itxuralakoa dauka, nahi aduzu gaurko prestatu ditugun galdera batzuk aurreratzea. Adibidez, adimen artifizialari buruzko lehen katedra aurkeztu berri dute, eta bertako zuzendariari galdetuko diogu, zergatik ote den ideia bera, Euskal Herria irratia. Bilabesan sartu, eserlekua lortu, sakelako atera, eta euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon agerkaria, une oro gaurkotua, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu, euskalherriairratia.eus.
Optika Iruña, optika eta entzumen zentroa, zure ongizatea da gure lehentasuna. 25 urteko esperientziarekin zure beharretara egokitzen gara onena eskaintzeko. Ez galdu ezer, begiratu eta entzun inguruko guztia. Optika Iruña, 25 urte zurekin. Eskerrik asko urte hauetan guztietan izan duzuen konfiantzagatik. Donibaneko Aiozko monasterioaren lauan. Ezinezkoa zaigu Lacturaleren atzean dagoen guztia iragarki honetan kontatzea. Esnea dituek ordea, gu aukeratzen gaituzte. Osasunarekin ez delako jolasten. Esnearen zaporearen gatik. Bere kalitateagatik. Oso krematxoa delako. Bertakoa delako. Eta planeta zaintzen dugulako. Lacturale, Nafarroako dietisten eta nutrizionisten elkargo ofizialak gomendatutako marka. Gazta, Piperra, txistorra, ardua, olioa, tokiko produktuaren 10. astea. salmenta zuzena, dastatzeak, pintura lehiaketa, show cookinga, aurrentzako jarduerak, zinema. Etorri zaitez Gaztelu plazara urriaren 9-tik 12 eta eskuratu tokiko produktuak. Antolatzaileak Intia Reino Gourmet eta Iruñeko udala. Nafarroako bertsolari txapelketa 2025, larun batean urriak 11, 5:00 lehenengo faseko bigarren saioa Mutiloan. Informazio guztia bertsozale.eus atarian eta sarrerak bertsosarrerak.eusen. Antolatzailea Nafarroako bertsozale elkartea. Babeslea Euskara Bidea, Euskal Herria Irratiaren laguntzarekin. Zure enpresa digitalki eraldatu behar baduzu, telelanera edo 4.0 industriara egokitzeko Javiserren lagundu zaitzakegu. Zure sistema informatikoa mantentzen dugu. Neurrira egindako aplikazioak eta web orriak garatzen ditugu. Lantaldeak prestatzen ditugu IKT tresnak eta aplikazioak erabiltzeko. Javiser, 948-845-0 Zehaztu dezagun nola lagundu zaitzakegun. Egunon berriro, Metropoli Foraldarrok hemen segitzen dugu, Baluarte Jauregian, lehen zabalgunearen bihotzean, sarean euskaraz, izeneko jardunaldietan, batzuek entzunen zenuten lehen ordua, eta beste batzuek ez. Zer dira jardunaldi hauek? Bada, euskarazko kultur digitalaren inguruko jardunaldiak gaztetxoei zuzendurik. Gaur eta bihar 900 gazte pasako dira hemendik jardunaldi hauetatik, denak batxilergokoak edo lanbide hezkuntzakoak, eta gozatuko dute hainbat eta hainbat tailer eta hitzaldirekin, baita zuzeneko musikarekin ere, konparaziora une honetan da astekoa kontzertua ematen Jurgi Ekiza. Willis Drummond taldeko sortzailea, gitarra jotzailea, abeslaria, eta orain bakarkako ibilbide guztiz interesgarria egiten ari dena, lehen orduan zuzenean eduki dugu. Eta horren ondotik berriro hainbat tailer jarriko dituzte martxan. Besteak beste gurekin izanen ditugu kodesintaxeko lagunak, egunean behin buruz mintzatzeko, proto-makersekoak, haiek hitz eginen digute besteak beste 3D impresorez eta hoiekin egin daitekeenez, eta beste tailer bati buruz ere mintzatuko gara. Norekin bada, Itziber Mendiluzerekin, kaixo Itziber. Kaixo. Ez ze moduz. Ondo. Maiz elkarteko kidea, ezta? Hori da. Eta zer egiten duzu Maiz elkartean? Asteko koka dezagun hori, eta gero helduko diogu zure tailerraren mamiari. Oso ondo. Emaize da Gasteizen kokatzen den sexologia zentro bat, jada 30 urte bete ditugu aurten, urte hurrena daukagu. Eta, bertan aritzen gara sexualitatearekin eta gorputzekin zerikusia duten gai ezberdinak lantzen, bai hezkuntza formalean, sexu hezkuntza egiten, aisialdian ere batutan egin izan ditugu gauzatxoak, eta gero, aholkularitza eta terapian ere ibiltzen gara, proiektu komunitarioetan, nolabait gazte eta helduak nola beraien testuinguruan gertatzen diren sexualitatearekin lotutako gauza guztietan bide lagun izaten saiatzen gara. Bai. Eta gaur eta hemen aztertzen ari zaretena da esparru digitaleko harreman sexu afektiboak. Gai potolo xamarra, potente xamarra, ez da? Bai, ala da, mamia hondikoa behintzat, bai. Eta zein nolako eredua da, izan ere,
eredua aztertzen ari zarete bakarra da? Bat baino gehiago daude? Nola da kontua? Claro, egia da, eredu digitalaren azterketa badela nahiko gauza berria, ezta? Urte batzutik egiten dira ikerketak, baina, oraindik gauza asko deskubritzear daude. Egia da askotan, eta ere lantzen dugu ikasleekin, egiten dugun gerturapena dela beldurretatik, arriskuetatik, ze, askotan esaten digute espazio hori arriskutsua izan daitekela, ez? Eta, klaro, arriskutsua bada, baina arriskutsua da ere alderdi digitaletik kanpo gertatzen diren beste gauza asko, ez? Orduan, gure eredua behintzat bada arriskuak ezagutzea, baina baita ere arriskuoiek prebenitzeko eta norbera espazio digitaletan gustora egoteko estrategiak luzatzea, ze badakigu ere baliagarriak izan badirela, ere. Eta zintzu dira baliabide horiek, gaur nerabe hauen eskura jartzen ari zaretenak, arrisku horiek ekiditeko? Bale, baliabide ezberdinak aipatzen ditugu egoeraren araberakoak izan daitezkelako, baina bereziki buru jabetzaz ari gara hitz egiten. Askotan, planteatzen diegu, ez dugula menperatzen zenbat denbora igarotzen dugun, mugikorra edo zein pantailaren aurrean, ez dakigula ere zenbat, nola jartzen dugun gure burua arriskuan agian, ez kalean gaudenean testuinguraz dugulako begiratzen, de hecho, egon dira, eriotza asko selfieak ateratzeagatik toki arriskutsuetan, edo agian kalean goazelako berezik irugunetan pantailari begira, eta agian kotxe istripu bat egon da. Ordan, horrelako gauzetaz hitz egiten dugu gure burua ere ondo kokatzeko, ez? Eta baita ere empatia toki batetik. Ze askotan gaztekin hitz egiten dugunean honen inguruan badirudi dela beraien arazoa eta helduok ere badaukagu, ez? Horretan zer esana eta ardura handia behintzat. Eta guk ere erabiltzen ditugu sare hauek eta interneta, orduan, guztiek gertatzen zaizkigun gauzak dira. Eta, gero sartuta alderdi, sexual horretan eta afektibo horretan, bai kontuan hartzen dugula, pantailaren atzean pertsonak gaudela, bai alderdi humano hori, badirudi esaten dugunean mundu virtual batetaz ari garela, bertan gertatzen diren gauzak ez direla egiazkoak, ze errealitatea badirudi bakarrik dela aurrez aurre gertatzen diren gauzak, baina sareetan gertatzen direnak, bai izan bullying egoerak, edo agian gustoko duzun pertsona batak, uzten zaituela, edo egotzen dezu eduki bat sare sozial batera, eta inguruko jendea edo jendez ezaguna, egiten duzun horren inguruko aurre iritzi pila bat ditu, baina ez zaituzte ezagutzen, ez? Orduan, gertatzen diren gauzak sentitzen ditugu, eta sentitzen ditugun neurrian gure bizitzaren parte ere badira, ez? Orduan, saiatzen gara pixka bat gure burua kokatzen esparru ezberdin horietan eta hausnartzen, ez? Bakoitzak zer egin dezakeen, ze azkenan bakoitzak bere baliabide propioak eraiki ditzake ere, zentzu honetan. Eta adibide praktikorik jartzen diezue, nola egiten duzue, nola lantzen duzue hau? Bai, denboraren erabilerari dagokionez, hor kontuan hartzen dugu, eta haudanak egin dezakegu baita ere ez, entzulei gomendatzen diet. Egiten dugu tarteka eta batzutan susto hartzen dugu. Hori da. Ez dugu aipatu zer den, ez, erabilera orduak eta telefonan ikusten aldituzula. Hori da. Ezarpenetan sartu ez gero, badago ongizate digitala edo denbora erabilera deitzen den atal bat, eta hor ikusi dezakegu, egunero zenbat denbora igarotzen dugun, eta sustoekin ez, zuk esan duzun bezala aurkitu gaitezke, bai. Baita ere denbora kontrolatzeaz gain, ze, klaro, denbora hori, adibidez ez, orain egon garen hitzaldian, pertsona batzuk altxatu dute eskua, igual egon direla, ez, 8 ordu, pantailaren aurrean, beste batzuk gutxiago ere, baina horrek zer esaten du, gure bizitzako gauza batzuk ez ditugula egiten, edo garrantzitsuak diren gauza batzuei denbora kentzen diegula jabetu gabe, ez, orduan berriro buru jabetza, kontzientzia hori hartzea, harremanik dagokionez kontuan hartzea egiten dugun horrek eragina duela, ez, agian ez dugu pertsona hori ezagutzen, baina etika oinarrizko bat aplikatuz, nik ez baldin badut zerbait jaso nahi, ez dut berdina egingo bueltan, ez, eta baita ere lekukotza, askotan indarkeria egoera asko ikusten ditugu sareetan, eta ez dugu ezer egiten, ez, ikusle pasiboak gara, eta horrek azkenean azpimarratzen du, ez, indarkeri jokabide hori egin daitekela, zerbait osasuntsuaz denean da etikoa ere, orduan, saiatzen gara ere etika sexual hori nola aplikatu eta, ez, norberaren barrenak nola bait mugitzen. Oda, interesgarrian erabentzat eta baita heldu ontzat ere, ez da? Noski, hau pertsona guztiontzat, erabiltzaientzako. Aitzi Bermendiluze, estimatua. Bai, eskerrik asko. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara Bidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.
Baluarten, sarean euskaraz jardunaldien arira gaur baditugu hainbat aditu, elkarte, enpresa, eta hemendik mai honetatik pasatzen ari dira, oraingo honetan bideomappingaren inguruan hitz egingo dugu eta horretarako gurekin Martin Etxauri dago. Kaixo, Martin? Kaixo, zer moduz? Oso ongi. Bideomappingaren inguruko tailer batzuk egiten ari zarete. Piskat kontestuan jartzeko ze baliteke jendeak ez jakitea, ez? Zer da bideomappinga? Bueno, bideomappinga bada, ez dakit, akaso inor ikusiko zuen, pizkatez, ikusgarriena dena eta jendea gehien ikusi du da, eraikin batean horrela, eraikin handi batean, proiektatzen dutenean proiektore handi batekin ere, ez? Eta ikusten dela ere, eraikinak nolabait batzutan halako trukoak daude, ez? Igual ematen du eraikina mugitzen ari dela, edo erortzen ari dela, edo irekitzen direla leioak, edo bai. Igual jendeak hori ikusi du, ez? Hori da bideomappinga, bai? Bideomappinga azkenean da, teknika multzo bat da, albidetzen diguna guk proiektatzea proiektore batekin, baina proiektatzen dugun hori, proiekzioa jasotzen duenaren formarekin eta geometriarekin doitu ahal izateko bai, enkajatu ahal izatea. Orduan, ez dugu proiektatzen zinema pantalla arrunt batean, baizik eta gauzen gainean proiektatzen dugu, eta gauza hoien formei egokitzen diogu proiekzioa. Eta orduan hor nahazten dira pixka bat, realitate digitala proiektatutako hori, eta realitate fisikoa, eta hor sortzen da alako, historiak eta magia eta pizkat hori. Uau, ze interesgarria eta ez jakintasunetik ze komplexua, ez? Badu bere. Moldaketa hori egitea. Eta nolakoa da bideomappingaren prozesua? Pixkat ola labur kontatuta badakit zaila izango dela, baina pixkat ideia egiteko. Azkenean, bideomappinga azkenean bada ikusentzunezkoarekin ibiltzeko teknika bat, bai? Orduan beti izan bar dugu hor ere historia eta gure, ez? Ikusentzunezko hori, orduan. Nolait hori deitzen aldiogu edukia izanen dena, ez? Baina edukia hori prestatu behar dugu, hain zuzen, izan badugu gauzak doitu behar ditugula, objektu edo eraikin edo inkluso pertsonaren formei, bai? Guk lehenengo hartu behar dugu horren erreferentzia bat, bai? Jakiteko zein neurriekin edo zein formakin prestatu behar dugun gure edukia. Eta gero eduki hori ikusentzunezko eduki bat da, bai? Baina doitzen dugu plantilla batera edo, segun nola hartzen dugu, bai? Gero prestatzen dugu edukia eta gero badago beste pausu bat, zeren naiz eta neurriak hartuta eta referentzia hartuta da hola, gero beti gauzek ere ez dute guztiko ongi enkajatzen, eta orduan azkenengo pausu bat da, ja zuzenean proiektatzen ari garen horretan, doitzea, eta gero ja esaten diogu jendeari, hemen duzue, bai? Ikusi eta disfrutatu. Eta nola lantzen duzue prozesua edo nola hurbiltzen diezue gaztei tailer hauetan? Egia zen, hemen prestatuta daukagun tailerra, oraintxe berean nire kidea Iker Roiz egiten ari dena, izan ere hor pixka bat gabiltza biak, bai, ari gara ere pixka bat lekukoa pasatzen. Egiten duguna da oso gauza praktikoa, bai, lehenengo asaltzen diegu bideo labur batekin, eta bideomapping adibide batzukin, zeintzuk diren horrela orokorrean bideomappingaren oinarriak, edo ze gauzak hartu behar ditugun kontutan, baina gero baditugu hiru postu moduan, hiru mai, bai, ariketa edo joku moduko ezberdinak ditugun, bai? Batean egiten dutena da kamera baten azpian marraztu, eta orduan beraien lagunak ideak jartzen dira proiektore aurrean, eta orduan marrazten dute, eta gero, kamera azpian marrazten dutena, beraien lagunen gainean nolabat eta inguruan jartzen da, eta hor nahiko ongi pasatzen dute berezeren, azten dira pixka bat, txakurkeriak egiten batzuk bestei, eta lako gauzak. Gero badugu beste bat, kamera batekin ere beraien aurpegia hartzen dugu, eta beraiek, batzuk kamera aurrean jartzen dira, eta beste lagun batzuk egiten dutena da, doitu lagunen aurpegiaen zatiak daukagun eskultura baten gainean, bai? Eta orduan sortzen dira ere oso efektu kuriosoak. Eta hirugarrena daukagu da etxe txiki bat, etxe baten maketatxo txiki bat, eta orduan bilatzen ditugu argazki batzuk ateratzea, eta gero argazki horiek kokatu behar dituzte etxe horren, etxeak egurrezko etxetxo bat da, gelatxoak moduan dituen, eta orduan gelatxoetan kokatu behar dituzte beraiek egindako argazkiak. Eta hiru horiekin ja nahiko denbora bat dute eta nahiko ongi pasatzen dute. Divertigarria noski nolakoa izaten ari da goizeko lehenengo momentu hauetako gazten erantzuna? Nahiko ongi. Gaur ez daukagu jende askorik, uste dut bihar gehiago izanen dugula, alakoetan ere lasaiago daude beraiek ere, eta hor zeuden nahiko buru belarri, bai ongi. Eta ongi pasatzeaz gain, zein da zuen helburua edo zerekin geratzea gustatuko litzaizueke tailerra egin eta gero, ikusminarekin edo? Bai, ikusminarekin eta gainera gertatzen zaiguna da, normalean jendeak igual ikusi du bideomappingen bat, baina ez du ezagutzen terminoa, orduan etortzen diran ere ez dute oso garbi zertara datozen, eta orduan praktika horiekin berez ja
kasi beraiek jakin gabe ari dira ikasten bideomapinaren oinarriak, eta gustatzen zaiguna ere bada, gero joaten direnean batzuk, joaten direla zuk esaten duzu moduan, jakin min horretaz, eta batean, bai, deskubritu dutela zerbait berria, ez? Eta gauzak, sorkuntza gauzak baita ere egiteko beste modu bat, ez? Eta batzuk galdetzen dizut, eta ze programa da, eta zein da bestea, eta, ez? Eta, ongi dago, pixka bat gogo horrekin joatea. Atetxo horiek irekitzea, aukera horiek irekitzea, beti polita da eta oso aukera polita. Utziko dizugu tailerrarekin jarraitzen, arropa horiek margotzen gazteen gainean, eta eskerrik asko, Martin, hemen gurekin egoteagatik. Zuei, mi esker. Agur. Agur. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara Bidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua. Espaloian itzan da, jende zinguratuta, dramaren erregeak, izkilarriz bizitza, dena ondo doala, ospatzeko beldurra, nire itxaron gelan, ametsak hankazgura. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela konbini gehiegi pentsatzea. Eta begira, egunak iesi doaz. Niri begira, esan zenidan, jasan ez dinan nintzela. Ez dute ikusiko zurekin dantzatan eskuale. Behin eta berrez esaten ari gara, gozatzen ari garela Euskal Kultura Digitalaren inguruko jardunaldi hauetan, hainbat solaskide interesgarri ukitzen ari gara, hainbat talde enpresa ezagutzen ari gara, baina hauetzen ala duela ez horren beste urte, eta intzuzen ere alor honetan aitzindaria izan den enpresa bateko kidea daukagu gurekin, Oian Aranbarri, hain zuzen ere, zerako, Desintax enpresakoa, ezta? Bai, justo honi lanin oindala gutxi hasi naiz, baina, Luitxo da, beste lankide batzuk, hemen ibilidea. Bai, ez da, hasieran, eta hau dena basamortua zelarik, esan dezagun horrela. Esan genezak ere, Eibar dela Euskal Herriko Silicon Valley, ia, hor sortu zen kontua. Bai, hori da, lehen esan deten bezala, ni justo ez dut ezagutu gaztea zagalistan denez. Bai, hori, Luitxo da horri bilidea. Txantxak aparte, zuen enpresa Ibarren dago eta alor honetan aitzindariak izan zineten, egun zein zerbitzu eskaintzen dituzue? Justo guko Desintax notabi pertsonak osatze dugu, eta gu oinarritzen geha software librekin, baina bero aplikazizuk eta webunek eta itxetxeu, eta marketing da olkularitzak matio. Kudeatzen dituzuen webune horietako bat, gure Euskal Herria Irratiarena, euskalherriairratia.eus, Tokikon plataformaren bitartez, beraz norbaitek ikusi nahi badu zer nolako lantxukuna egiten duzuen, egin dezala gure webunearekin, ezta. Egunean behin lehiaketa eginen duzu, zuzenean, hemen dauden 250 nerabeekin, gure entzulen artean badakigu asko aritzen direla jotake zuen jokoarekin, baina egonen da despistaturen bat ezagutzen ez duena. Egunean behin ezagutzen ez duen horri, nola azalduko zenioke? Zer nolako jokoa da, nola sortu den, ze garapen euki duen? Lehenik eta behin, trivial jokoa dela, eta partia bat jolastu berduela egunin, bai, egunin partia bakarra, eta 10 sortako galdera bat erantzun behar du, eta alik eta azkarren eta onduen, punto gehien lortzeko. Eta gero dago zelkapen orokor bat, eta gero talik eta iteko aukerie dago, eta horrek azkenin jolas geixo emateu, eta gero astero babesle bat egotea, eta gero bizari egote bat, astero puntu gehien lortu dunantzat, eta gero sosketa bidez. Bai, pizgarriak badira, beste taldeak izatearena, ze hor
taldeka antola zaitezke zure kuadrilarekin, zure lankideekin, eta hori irabazteko betarik bada, izan ere, bestela beti irabazten du Erik Gartziak. Bai, justo bertatu da, ez? Pare bat denboraldi edo irabazi dituela, baina, egunean behin, buelta bat eman diogu eta araua jarri dugu, ezin duela berriro irabazi. Eskertuko dugu gainontzeko guziok, ez da, txapeldun ja erretiratu duzu beren elastikoa, ez da, NBA-an eta egite duten bezala. Erik Gartzia, Donostia, Irutxuloko hitzako kazetaria eta fenomeno bat. Hor, ez dakit hau galde daitekeen edo guzia begira eta entzuten daukagula, baina badago trukoren bat, ezinezkoa da horren azkar erantzutea eta horren ongi. Badago gelditzeko moduren bat, edo nola egite dute? Ez azaldu zein den trukoa, baina trukorik bada? Esan edo, somatu duzu baten batek akaso... A ber, niretzako oso zaila da, 10 galdera denbora gutxean erantzuta. Oso zaila. Oso lista edo... asko jakin behar du. Bada horrutziko du, ez da truk hori dagoen pixka gelditzeko, denbora irabazteko, zer dagoen hor. Zer ekarri duzu baluartera? Erran nahi baita, zuena aplikazio bada, jokatzen dugu bakoitzak bere etxetik, eta hemen egin behar duzue, zuzenean, hemen dauden gaztetxoekin nola moldatu duzue, nola antolatu duzue kontua? Pixka dinamika salduko du, bai. Justo momentu honetan, Luitxo eta Unai, nire lankidik, daude gela baten, egun ikasle irakasleekin, eta lehenengo eta behin talde baten sartu berdebe, xare talde izenekoa, da bertan zuzeneko hori txeko bai, aukerie da bai. Gu xare jardun aldean tolatze dugu, pixka bat asaltze dugu egunean behin da zer dan, eta hori, eguneko partia bat jolaste dugu, eta gero zuzenekoat, 3 partidakin. Eta hori, partia horrek, lehenengo partian 1 punto irabazteko aukera da, 2. 200 eta 3. 300 punto. Ederki, eta molde, teknologiari dagokionez egiten duzu, sakeleko telefonoekin edo nola egiten duzu kontua? Bai, hori ez, esan deten bezala, gela bakoitzin, daude hainbat irakasle kopuru, eta hori, xareko taldean sartu berdebe, giltza erabiliz, eta gero, justo... Entzuten ari zareten zarata, entzuleok eta ikusentzuleok, neraben zarata dira, batzuia da, amaitu dituzte beren tailerrak eta abar, eta ateratzen ari dira, poz-pozikantza, jaso duten guziarekin. Segi barkatu, eten zaitut, hor ari ginen ez da, nola moldatu duzuen hemen jokatu alizateko zuzenean. Bai, hori, leheno esan deten bezala, talde baten sartzeie, da talde horta sartzeie giltza erabiliz, da gero, talde hortan daudenez, zuzenekoa jolasteko aukera daukebe, eta, justo kaso honetan, Unaik, nire lankidik dauke botoi bat, da ematen dio hasi partidari, da, klaro, orduan, azkenin eskaera hori, guk Frankfurten dauzketxeu, zerbitzariak edo lainoak, bai? Azkenin dala, daude, hainbat ordenagailu almazen batin, da azkenin hori bai, eskaera hori, eta orduan eskaera hori jutea Alemanire, da orduan Alemanitiken ona zuzeneko hori kargatzea, bai? Lehenengo partia izango zen, eta lehenengo partiako 10 galdera. Gero orduan, hori, jolaste dugu, partida hori, eta orduan, erantzun hosek, berriz jutei Alemanire, eta ero orduan, hori, zailkapena, eta hola lortzei jo. Ederki, mila esker gurekin izateagatik, Oiana Aranbarrik, Odesintax enpresakoa, osongi joan dadia guzia, eta aldiren batean irabaztea lortzen dugun, ez dut uste, sailkapenean nahiko peian ibiltzen baikara. Estimatua. Eskerrik asko zuei. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara Bidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.
Ibilbide labur bezain oparoa duen errealitate virtualaren mundura hurbiltzeko aukera izango dugu tailer honetan, betaurrekoak jantzi eta jauzi egin zure aurrean zabalduko den mundura. Eta gurekin horretarako Protomakerseko Xavier Leonardo. Kaixo, Xavier? Kaixo, zer moduz ongi. Oso ongi, oso gustora, hemen jardunaldi hauetan bueltaka. Pixka, testu inguruan jartzeko zer da Protomaker, zertan lan egiten duzue? Bale, betiko idea, betiko galera eta beti ez dakit nola erantzun, ez? Protomakers da azkenean, 2015an sortu genuen talde makers bat, non aritzen garen hori 21. mendeko teknologia ekipos hori. Zuk aipaturiko errealitate virtualarekin, adimen artifizialarekin, 3D impresioekin edo robotikarekin, ez? Orduan hori azkenean zer da Protomakers, gazte talde bat, ez zain gazteak, geroz eta zarrak bakara, baina hori, aritzen garena, hori 21. mendeko teknologiarekin, eta gure helburuetariko bat da hori zabaltzea. Eta halako guneetan eukitzeko aukera, gure pixkoat filosofia eta mezu hori zabaltzeko, hori, oso aurreposa da. Eta zuen lana zabaltzeko gaur hemen 3 tailer egingo dituzue, zer nolako tailerrak izango dira, praktikoak zer egingo dizue bertan? Beti saiatzen gara hori praktikotasun hori pilatzea, bestela oso zaila da gazteek sartzea halako tailerretan, orduan, bai, iguru tailer egite ditugu, bat 3D inguruan, 3D impresioaren inguruan, fabrikazio digitalaren inguruan, beste bat robotikaren inguruan, zehazki lantzen dugu plataforma bat eitzen dela Arduino, eta gero adimen artifiziala ez, errealitate virtuala. Batzutan bai egiten dugu laugarren tailer bat adimen artifizialaren inguruan, orduan beti nazten izan dakin. Baina hori, tailerrak oso praktikoak. Ideia da ordu bateko edo ordu laurdeneko tailer batekin, funtzio edo nozio basikoak eukitzea, non jakin dezakezun zer den fabrikazio digitala, zer den robotika eta zer den errealitate virtuala. Eta gero, beti luzatzen dugu gure kontaktua, azkenean gu gazte talde bat garelako eta gazteak behar ditugulako gure Protomakers taldea jarritzeko. Orduan, bai gure etzat aukera oso nada fitxatzeko, hartzeko jende berria. Eta errealitate virtuala 3D inprimagailuak edo robotika hau hurbiltzeko helburu hori, zertarako? Bai zuengana hurbiltzeko edo zein da helburua pixkat sortzea hor beraiengan zirrara hori? Bai, nik uste oso pertsonala dela. Nola bizi dugu guk teknologia, ez? Nola bizi dugu, Protomakers sortu genuen pertsonek, nola bizi dugu teknologia, ez? Hazi gara teknologiarekin eta badakigu teknologia oso aukera onak dituela. Badugula edo zein gauza egiteko aukera, ez adibidez, nik fabrikazio digitalen ez hori 3D impresioretan beti hitz egiten dut, fabrikazio lokala egite dugula. Gai garela ordu batean, zerbait diseinatzeko, zerbait fabrikatzeko eta etxera eramateko zerbait, ordu bateko tailer batean. Orduan, pixkoa da, guk nola bizitzen dugun teknologia dela zerbait oso apasionantea, pixkoa zabaltzea hori. Eta gure helburua azkenean da hori kontagiatzea eta gazteek ulertzea nola bizitzen dugun teknologia eta pixkoa bat engantxatzea horrekin. Eta ulertzea teknologia ez dela zerbait txarra, baizik eta erabilera onak eukibar dituen tresna bat dela, eta zer nolako erabilera horren arabera, eukiko ditugula aukera onak edo txarrak. Eta erabilera on hoietan, gaur teknologiak eta ez mundu digitalak ematen dituen aukera hoietan, zeintzuk dira ikusten duzuenak gazteengan interes gehien pizten dutenak, edo gaur egun agian ibilbide oparoena duena edo aukera gehien eskaintzen dituena? Nik uste dut, nahiz eta gustoko izan edo ez, programazioaren aldetik gaur egun, 20. mendean guztiok ikasi behar dugula zer. Orduan beti Arduino programazio tailerretan beti badugu norbait ez duela bat ere gustoko hori programazioa, ordenagailuak eta bar, baina bai ala bai moldatu beharko dela gaur egungo mundua. Orduan nik uste dut oparoena dela hori, ez, ulertzea edo nozio basikoak eukitzea arlo guztien inguruan, fabrikazio digitalaz, errealitate virtuala, adimen artifizialaz eta ere bai programazioaz. Orduan hortan. Eta esan duzu ordubeteko tailer batean garatzen hasten eta emaitza bat jasotzen dutela ere. Joateko pixkat komentatu diguzu 3 tailer dituzuela, hauen artean adibidez 3D inprimaketan, ez? Pixkat sartzeko zer da zehazki egiten duzuena? Sortzen duzue objektu bat, inprimatzen duzue? Hori da, egiten duguna da pixkat nozio hori 3D impresoren movida jaiotzen da komunitate bat atzean dagoelako, software libre eta hardware libre komunitate bat atzean dagoelako, orduan kontzeptu horiek oso potenteak dira eta horiek azaltze dira. Gero horren inguruan ikusten nola funtzionatzen duen 3D impresora batek, egiten da diseinu oso basiko bat, laminatzen da, dela prozesu bat non pieza solido bat laminatzen da, ez kapa ezberdinetan banatzen da, eta gero imprimatzen dugu. Ordu eta laurdenetan, badute aukera zerbait diseinatzeko eta zerbait imprimatzeko. Eta errealitate virtualari dagokionez, zer realitatetan sartzen dira? Azkenan egiten duguna hor da esperientzia. Bilatzen dugu, saiatzen gara pixko bat esperientzia bat eukitzen eta ulertzen
zer nolako potentziala daukan teknologia honek. Orduan, zehazki, egiten dugu bi joku, eta lako bat, adibidez da, Richie's Plank deitzen dena, eta egiten dutena da, edifizio oso altu batean, ibiltzen dira tabla batean. Eta orduan, oso kuriosoa da nola bizitzen duten, ikusten dute tablaz lurrean, baina ere betaurrekoekin, esperientzia hortan sartuta, askok badute hori beldurra, erortzeko, ez erortzeko, orduan, pixka bat ideia hori, ez? Pixka bat esperientzia hori transmititzea eta ikustea zer nolako gauzak egin aldiren teknologia hauekin. Eta hortan, gozatzeaz gain, noski divertitzeaz gain, hezkuntzan ere baliabide bat izan daiteke ez, eta berez bada, eta erabili beharrekoa, eta irakasleek ere ongi pasatzeaz gain gazteekin batera, aukera daukate pixkat gehiago jakiteko ze aukerak dauden, ze hau ere hezkuntza arloan erabilgarriak dira. Osea, oso gainera. Nik uste justo teknologia hauek egiten dutena da personalizazioan lagundu pila bat. Orduan, automatizatu dezakegu hainbat prozesu eta lagundu geroz eta gehiago personalizatzen gure heziketa prozesua, ez? Orduan, nik esatu da, adibidez, guk institutuan nintzenean, erosi genuen idu impresora, ezin genituen garatuko proiektuak garatzen genituen, zergatik, genuelako tresna bat, kotxe elektrikoko gurpilak inprimatzeko. Duan badugu aukera hori egiteko, eta nahi dudan nani, oso personalizatu dago. Eta adibina artifiziala edo errealitate virtuala adibidez, bila bat emango dugute aukera hori personalizazio hortan lan egiteko gehiago. Eta irakasleek eukitzeko aukera diseinatzeko plangintza espezifikoak pertsona batentzat. Pertsona horrentzat eta jakin mina interesa pizteko eta hurbiltzeko askotan urrun ikusten dugunean gazteak garenean eta zaila egiten zaigunean hortara hurbiltzea edo iristea aukera horiek izatea. Eskerrik asko, Xavier, gurekin egoteagatik pixka tailerren inguruan guk ez dugu aukera probatzeko betaurreko horiek jartzeko, baina behintzat pixkat noski baietz izan beharko. Pixkat hurbildu diguzu, beraz, eskerrik asko eta animo geratzen den goizarekin eta biharko egunarekin ere. Mila esker. Agur. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara bidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua. Mundua obretan dagota guk apurtu dugu euria erruzari du ikusten ez den ez da existitzen. Behin eta berriz esaten ari gara, gaur 250 gazte daudela hemen eta bihar beste horren beste etorriko direla, sarean euskaraz jardunaldietara, baina orain arte gazterik ez dugu ikusi. Arrabotsa bai tarteka entzun dugu saioaren hasieran eta baita orain ere 11etako hartzera atera direlako eta horietako bi gurekin geratu dira, meritu handiz gainera, 11etakoari uko eginez, azaltzeko, zer iruditzen ari zaizkien jardunaldi hauek, eta mintzatzeko pixka bat sare sozialen eta aplikazioen zer erabilpen egiten duten. Beraz, lehendabizi aurkezpenak, Iturrama irakurtzen du zure jertxea, baina etzatuz Iturrama institututik. Banator Mariana Sanzetik, informatika FP-tik, eta, ekarri gaituzte itxaldi honetara ikusteko, sare sozialen inguruko mundua ikusteko gehiago. Eta nola duzu izena? Ieltsu, Martin Elizarrondo. Ederki, Ieltsu. Eta beste gazte bat daukagu gurekin, zu San Fermin ikastolatik zatoz, okerrezpan naiz. Bai, ni Aitana naiz, San Fermin ikastolatik etortzen naiz, eta digitalizazioa egiten dut, beraz, digitalizazioa egiten ditugun ikasleak, ekarri digute gaur aurkezpena ikusteko eta... Oda, batxillergoko adar bat da, ez da? Ez, DBH laukoak. DBH laukoak, ederki, baina digitalizaziotik, ez? Bai. Ederki, osongi, bada posten naiz. Az gaitezen pixka bat zuen eskarmentu pertsonaletik. Jakin nahiko genuke, konparaziora, ze sare sozial erabiltzen dituzuen. Pentsatzekoa da, Twitter, Facebook eta horrelakoak, ez? Ez, nire kasuan oso arraroa, gainera informatikoa izan da,
ba ez daukat ez da Instagramik, ez da Facebookik, ez da Twitter, ez da horrelakorik. Ni bakarrik ditut WhatsApp, mitikoa, eta YouTube eta gutxienez Chrome erabiltzen dut, zenbait lekutan sartzeko. Baina besterik ez, beste sare sozialetan ez zara ibiltzen. Eta zergatik? Ba, ni betidanik ez dut izan, nola esango dut, joera joateko sare sozialetara, zeren, bueno, ni oso bitxia naiz eta herri batean bizi nintzen, eta hor, ba, sare sozialik ez zegoenez, ba, hobeto bizitzea sare sozialik gabe. Erkit, erabaki hori hartu duzu, oraingoz behintzat. Bai. Probatu duzu, noizbait egin duzu esperimentoa, sartuko naiz ikusteko zer dagoen, edo ez duzu probatu ere egin? Ez dut probatu, gainera, badakidanez, ze jabe dituzten sare sozial batzuk, ba, ez dut gustoko hor sartzea. Ederki, hori autu posible bada, baina badira gehiago, ezta? Aitana? Ba, nire kasuan, alrebes. Ni Instagram, TikTok, WhatsApp, asko erabiltzen dut. Gehiena ustut WhatsApp, baina TikTok eta Instagramen ere denbora asko egoten naiz. Ez oso ona, baina momentuan sartzen zarenean ezin zara atera, eta da nola... Azten zara TikTok ikusten eta ezin zara... Dopamina, ezta? Bai, bat eta asko. beste bat eta beste bat. Bai. Eta hori konstiente zara horretaz, Bai. alere segitze duzu, zergatik galdetzerik badago? Bueno, denok egite ditugu gauzak, gustatzen egin beharko zait, ezken ituzkenak, gustatzen zaizu. Azkenean, aspertzen naiz etxean, ba, goten naiz TikToken bideoak grabatzen, edo Instagramen ere lagunekin hitz egiten, bideoamadak egiten, ba, azkenean aspertzen naizelako egoten naiz hor. Hor, irudipena daukat, erabilpenari dagokionez, mugikorraren erabilpenari dagokionez, datu nahikoa ezperreinak eukiko ditugula. Bai. Igeltxo, lehen erakutsi didazu gaina ikusnezan, Bai. zenbat ordu erabiltzen duzu mugikorra egunean? Normalean, banago 2 orduren inguru. Erakutsi aldut aldut orain. orain. Edo, 2 ordu eta laurden, horrelako Hemen zerbait zen. daukat 2 ordu eta laurden atxo, eta 2 ordu eta 56 minutu. Ederki, Aitana, ez dakit esan nahi duzun edo, Bai, ez? bai, Hemen ez aldut zaitugu esan. behartuko, ikusten zintuan orain nola, arnaz estuka. Bai, ez naiz. Ba, gaur egon naiz ordu bat, osea, ja da asko, eta atzo izan nituen 6 ordu mugikorrarekin, bai da, asko. Eta gainera, astean zehar, jartzen dit nola media de 6-7 ordu, osea, bai, pasada, asko, bai. Bai, kontrolatu behar dute. Bueno, bintzat kontziente izatea bada zerbait, Bai. Bazatozte, hitzalditik, okerrezpa naiz, ezta? Bai. Eta hitz egin dizuete, Maider Likonak, eta mugikorraren erabilpena, segurtasunaz, eta barrez. Bai. Zer eman dizue atentzioa, zer iruditu zaizue bereziki interesgarria? Ba, niri interesgarria iruditu zait, erakutsi digutela wifi saren bidez nola lortu aldituzten zure datuak, eta nola atera aldituzten ze lekutan pasa zaren eta horrelakorak. Hori, wifi sare publiko batera sartzen bazara, ezta? Bai, eta pribatu batean ere bai. Ara. Aitana, zuri zerk eman dizu atentzioa? Ba, niri baita wifiarena, baina, pixkat aldatzeko ere, ikusi dugu nola, esan digute sartzeko Instagram kontuan, eta hor zeden hainbat argazki, eta gure iritsa eman bar genuen. Eta, horko bi argazki, neska bat zegoen guri aurkezpena ematen, eta zen bera. Eta izan ditu komentario oso txarrak, eta izan da pixka bat nola trista zen ikusi dugu jendea ez duela oso konstientea nola sentitu alda jendea bere mugikorrarekin komentario bat jartzean. Hau da, ongi ulertu badut, hasiko zen Maider Likona, hasiko zen tailerre mailetako bat, bestearen argazkia jarri dute, Bai. Iruzkinak egin dira, komentarioak egin dira, eta gero, tailerre maile hori atera da, eta esan dugu, ni naiz. Ez, izan da horrela, esan digute ateratzea mugikorra eta Instagramen sartzean. Sartu gara Instagramen kontuan eta zeuden hainbat argazki, eta horko bat zen neska ari zena ematen gure informazio guztia, eta zen bera, plan.
bere hitz egiten ari zena, eta esan du momentu batean, norbait galdetu du, eta zuzara argazkiakoa, eta esan zuen, bai, orain esan behar nuen, eta bai, zen bera, zegoen hor aurrean. Eta, hori ikusita, hori entzunda zer? Niri eman dit pena asko zen jendea, ez da oso kontzientea, baina esan dudana, pentsatu behar duzu bi aldiz, zer jartzen duzun jendearen argazki bat ikustean zen. Inseguritate asko hartzen dira komentarioiekin. Ederki, zuk, beste gogoetarik entzun duzuenaren inguruan, Igeltxo? Ieltxu da. Ieltxu, bai, barkatu. Arraroa da, bai. Gogoeta askorik ez daukat, zeren ni esan dudanez, sare sozialetan ez nabila asko, orduan horrelakorik ez dut egin, ez naiz hor sartuta egon, baina bai ikusi dudanean krudelkeri hori harritu nau. Bitxia da, informatikaria eta sare sozialetan ez da bilena. Ja. Ni gehiago banoa robotika eta programazioaren inguruan eta ez hainbat sareetan eta horrelakoetan. Bada antolatzaileek hautatu zaituztete, erabaki dute nor etorriko zen gurekin solasean aritzera, eta uste dut bete-betean asmatu dutela oso adibide kontraiarri edo ezberdin batzuk ekarrita ona, beraz, bikote estimatua dago, ea hamaiketako hartzeko betarik daukazuen. Mil esker. Zuei. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara Bidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz atzen duko nor zen hain gerutzan ninduena. Ostatu zar baten sokoetan denetatik ikusten hazia Aukeratu ahal izango banu xutia izan nintzen nere zaldia Beklasekoa izatearen konplexurik bat eriz erdara traketxetan mintzatzearen aerez Baluarten segitzen dugu, eta orain arte egiaren aitortzeko akaso serio samar ibili gara gaztetxoekin ez horren beste, baina jorratu ditugun gaiak egin batean behintzat sormenarekin loturikoak izan dira, edo segurtasunarekin loturikoak, baina jardunaldi hauetan ludikotasunak badu garrantzi handia, gaztetxoek ongi pasatzea euskarazko kultura digitalarekin, eta hain zuzen ere jarraian ludikotasun horri helduko diogu game erauntxia taldeko, ongi esaten dudan, ze ez da horren erraza, bestela tuta baikaude, Joseba. Joseba Lizeagarekin. Joseba deituta ere berdin du, baina. Bai, eta nondik da, esan edute, ponteko izena da. Bai, ez, gurasuek erabaki zuten, ez da nik erabaki egiten zerbait. Isaz, erran nahi baita. Bai, eta Jota, baitare. Gipuzkoan asko erabiltze du, Jota gazteleraz erabiltzen bezala, eta ez Jota, eta orduan, Jose Mari eta gauden bezala, nire izena, Joseba izan da. Esan dugu, game erauntxia taldeko kideak zaretela, entzuile batzuk ezagutuko dute, izan ere urte batzu badara matzazue hor, bideo jokoak eta euskara uztartzen eta lantzen, baina ezagutzen ez duten entzan proiektua, nola laburbilduko zenuke? Guk esan dezun bezala, saiatzega euskara eta bideo jokoak lotzen eta uztartzen, eta hortako dakau webgune bat, eta bertan ite ditugu albisteak, gaurkoak gehien bat, eta internazionalak edo bertakoak publikatzea ditugu, denak euskeraz, albiste guztiak euskeraz. Gero irratsaio bat dakau baitare, naiz irratian, ordu bete hastian behin, eta saiatze gaiten hortaz aparte ekintza ezberdinak. Adibidez, korrika itanean, korrika virtual bat antolatzea dugu, Minecraftekin,
eta jendia parte hartzeko, osea, online bidez sar daitezke, zozketa batzuk egite ditugu, okurritzen zaizkigu nahin bat ekintza. Inork ez du boikoteatzen korrikaren ibilbidea, ze Minecraften badago eraikitzerik eta deseraikitzerik. Oaingoz behintzat ez, niak ehala behintzat ez dugu arazoik euki. Konexio batzuk igual momentukoak, baina ez nahita induten zer, espero edo behintzat. Bueno, eten zaitut, amaitu duzu pixka laburpena, zertan ari zareten eta? Bai, gutxura era, bai. Bai, ederki. Bada, berriro arrabotsa entzuten ari zarete ikus entzuleok, kontua da, 11-etakotik itzultzen ari direla nerabeak, eta orain hitzaldien ondotik hasiko direla tailerrekin, eta tailer horietako bat, nolait esateko, gamer gela da, ezta? Bihar, atzo eta bihar izanen duzuena, hor, euskara, bideojokoa, gogoeta teoriko bat egiten duzue hasieran gutxi gora beraz, sarrera moduan, zer diozue horretan, zer kontatzen diezue? Bai, hor saiatzea esaten, guk zeite deun, aurkezpen bat ideu lehenengo, eta geho esate deu, zeatik uste ez dute egite deula, zertarako balio deula honek. Eta bakoitzak emateitu, bere iritzia, euskara sustatzeko, eta guk ez daut erantzuten, baita ere guk laguntzailego, ez? Eta ez daizu importantea iruditzen, eta holako, saiatze gaiten gogoeta txiki bat, horri buruz, zeatik edo zertarako egite deun hau, importantia dela bertako gauza konsumitzea baita ere, geho behaiek lan inbierda daute bideojokoen munduan, hobe dakate bideojoko euskaldunak konsumitzea baita ere. Ez bakarrik bideojokoekin, pixkat orokorra da, euskera bai dakau, oinarria euskera da baita ere. Eta horren saiatzea golako gogoeta txiki bat iten, eta geho tailerrian guk emateitugu portatil desente, mando desentekin, eta elkarrekin jokatzeute, euskarazko jokutan. Erakuste diegu, baudela euskaraz jokuak, nahiz eta asko ez dagoen, erakusteu baudela, eta hola ere, joka dezaketela, eta ondo pasa dezaketela. Eta ze joko dago euskaraz? Euskaraz, ezagunena, mundu guztiak ezagutuko una, hila denak bintzat, adiez Minecraft. Minecraft, ofizialki dago, bere aukeretan sartzea artean, euskera hor dago, eta ez dago arazoik, ez da beste zerrin behar. Hoi izangoa ezagunena. Eta gero dazkau beste batzuk, adibidez, bertan ekoizte dianak, euskaraz daude, eta beste batzuk klasikoagoak dianak, adibidez Super Marionak eta abar, guk euskeratu izan ditugu, eta hor dazkau daude, erabilia izateko pauso batzuk jartzen dugu gure webgunean. Gure webgunean daude, joku guzti horiek, zerrendatuta, eta nola joka daiteken horietara. Mario berdin deitzen da. Bai, ez dugu, aldagen ezaken, baina... Jose Mari edo horrelako zerbait, ez da? Izan ziteken. Ederkita, pentsatzeko da, tailerrean jokatu ere jokatzen duzuela. Bai. Jokaten dutela, batez ere. Bai, jokatzen dute, euteia hasieran esan bezala ite dugu gogoeta moduko bat, eta gero beste ordu bete edo, gaur adiez da, ordu laurden ite dugu gutxi horrela gogoeta hori, eta gero beste ordu beten, jolasten euteia txandaka, eta elkarrekin, eta hola. Arrunti interesgarria, kontatu diguzuna, zuekin harremanetan jarri nahi badu norbaitek, zer egin dezake? Bai, webgunean sartu eta bertan dazkau kontaktuen, korreo elektronikoa eta bar, eta aparte, dazkau YouTube kanalak, Telegramena baita ere, norbaitek bat egin nahi badolin badu gukin, Telegram kanal hortan sartu, eta hor aktualidadeko gauza komentatzen dugu, notiziak, albisteak, edo zalantzak, edo zerri buruz, edo joku hontan ondo pasaet, eta beste batek erantzute eta txoko bat, gutzat. Ederki, game eraun txiko, Joseba Lizeaga, estimatua dago, mila esker gurera hurbiltzeagatik. Baita zeire. Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskara bidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua. Ordutxo pasa dira ateak ireki eta martxa hartu duzuenetik, eta guk zuekin batera hartu dugu gaurko Metropoli Forala hemen Baluartetik. Hasieratik mugimendu handia egonda gazteen artean gora bera irakasleekin eta lantaldearekin batera. Zer moduz jardunaldien lehenengo egun eta lehenengo ordutxo hauek? Bueno, oso pozik gaude.
oso pozik gaude. Joan gara galdetzen, ez? Bai enpresakoei, bai irakasle eta ikaslei, eta orokorrean, transmititu digute gustora egon direla, oraindik falta zaizkie, tailer batzuk eta gauza batzuk, baina gu oso pozik, bai. Zeinen ongi, barkatu Javi, ze hasi naiz zuzenean emozioarekin eta hasi naiz jakiteko zer moduz eta ez zaitut aurkeztu. Orduan Javi Arakamarekin gaude, Euskarabideko zuzendariarekin, kontatzen diguzu ongi joaten ari direla, energia handiarekin, eta galdetu nahi askota hemendik pasa diren bai adituek, bai gazteek esan digute oso interesgarriak izaten ari direla, divertigarriak ere, helburua hori dela. Nola lortzen da mundu digitala eta unibertso hau gaztei, ez, askotan gaur egun ere zaila dela hurbiltzea eta divertigarri puntu hori ematea. Bai, egia da, askotan hau lotzen dela seriotasunarekin edo, ez, eta gehiagitan ere euskara ere bai, ez, eskolarekin, institutoarekin. Nik uste dut haiei entzutea funtsezkoa dela, eta ja aurtengoa 9. edizioa da gurean, Nafarroan, eta orduan denbora izan dugu asko ikasteko, bai enpresakoek, bai antolatzaileek, bai guk geuk, eta bai, haiei entzunez, haiei, eskaerak eginez, haien proposamenak eskatuz, eta poliki-poliki urtero pare bat berritasun sartzen ditugu, eta nik uste dut asmatzen ari girela aldaketa txiki horiekin, ez? Ja, esperientzia batetik abiatzen zarenean, errezagoa da retoke txiki horien bitartez, ez dakit, ez, asmatzea edo. Egitaragua ikusterakoan ikusten da tailer ezberdinak daudela ere, batzuk praktikoagoak, ez diseinu aldetik, beste batzuk baliteke teorikoagoak. Nola uztartzen dituzu eta nola bilatzen duzu oreka hoien artean? Bai, garrantzitsua da, ez? Ezin gara egon, ezin ditugu eduki ikasleak goiz osoan mintzaldiak jasotzen, baina mintzaldi oso interesgarriak daude, ez? Lehen atera da gaia hemen, eta ez dut errepikatuko, ez? Edo berdina jolasekin. Baina konjugatzen baldin baditugu, tailer bat, mintzaldi batekin, jolas batekin, atsedenaldiarekin, pentsatzen dugu ikasleen arreta mantentzea errazagoa izanen dela eta eraginkorragoak izanen direla jardunaldiak. Eta zentzu orokor batean, zeintzuk dira edo zein da jardunaldi hauen helburua? Zalentzari gabe, euskara lotzea modu positiboan, digitalizazioarekin, pantailekin, kultura digitalarekin, pentsatzen dugu oso material interesgarria, oso produktu interesgarriak daudela euskaraz, askotan ez ezagunak direnak eta alde batetik hurbiltzea, eta gero aldarrikatzea, euskarazko sormena posible dela, oso gauza politak egiten ari direla, hurbiltzea, eta noski animatzea bai ikasleak, bai orokorrean gizartea konsumitzeko eta gozatzeko. Eskerrik asko, Javi Arakama, gaurko goiz mugitu hontan tartetxo bat ateratzeagatik gurekin egoteko eta pixkat gehiago jardunaldien inguruan kontatzeko, eta honekin gaur amaituko dugu gure metropoli forala berezia hemen Baluartetik, utziko zaituztegu jardunaldiekin, eta gu ordu bat aterdietan albistegiarekin bueltatuko gara, eta bihar egunero bezala goizeko 9:00, bihar bai Irrintzidorretik. Agur! Sarean Euskaraz, saio berezia, Euskarabidearen eskutik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua. Pauso harina da